Eguerdion, Josu Zabaleta, lehenengo galdera. Ibilaldi biografikoa, noiz eta non jaio zen Josu Zabaleta, non ikasi zuen, klaretiar egin zen, eta bar. Oso ondo, Mikel. Jaio nintzen Legazpin, Gipuzkoan. 1919. Nire gurasoak baserritarrak, baino nin jaio eta bizi izan nintzen ja kalean, hirian, herrian hobeto. Aita fabrika batean langilea eta ama etxeko lanak. Bost anaiarbak izan ginen. Eta nire ikasketak balenengoz Legazpin Lasaineko ikastetxean. Eta gero hainbat tokitan. Batxilergoa hasin nuen Iruñan, gero Beiren, Nafarroan, Balmasedan, Kasturdialezen, Agureinen, Santo Domingo de Alkaltzadan, eta azkenen 8 urtez Erroman. Eta han Erroman, ba, teologia egin nuen eta lortu nuen lizentzia eta doktoregoa. Gero, ona etorri nintzenean, 1978an, Euskal Herrira, ba, poliki hasi nintzen baitere historia, historia, Espainiako historia batez ere ikasten eta titulu ateratzen Deustuko Unibertsitatean. Non egin nintzen, bueno, lehen Claretar Kongregazioan betiko profesa egin nuen 21 urtekin, Santo Domingo de Alkaltzadan. Eta apaiztu ninduten Erroman 25 urtekin 1964an. Nire lanak hemen ona etorrita gehienak izan dira ikastetxetan. Hainbat tokitan Balmasedan bi urte baita ere Bilasara demenan Balmasedako institutua berria hasi nintzen lan egiten baita ere eta gero hainbat urte bat Bilbon 4 urte, Donostian 6 urte, eta Azkartza Claret ikastetxean 26 urte. Azken 8 urte hauetan, bueno, astu nahi izatea baita ere, 2002-2007 urte arte, Donostiko parroki batean egon nintzena, eta baita ere onkologiko ba, kapela bat bezala. Baina azken 8 urte hauetan, harremanak izan ditut, etako preso talde batekin. Eta batzuei apurtxo bat lagundu diet, nik ala uste dut, iraganako gogoeta kritikoa egiten. Gehienak orain Zaballako espetxean daude. Lan honekin ere oso pozik nago eta jarraitzen dut. Eskerrik asko, orain hemen lehioan, Azkartza Claretean gaude eta ikastetxearen historia, ikastetxearen sorrera, gaur egungo kokapena eta zenbait ekimen historiko bake ekitaldiak eta bar. Gure ikastetxea erlijioso claretarren ardurapean dagoenez, hasieratik saiatu da kristau humanismoarekin bat eginda ezitzen, eta bigarrenez euskera eta euskal kultura aukera sendo bat egiten. 1965an sortu zen Leioan, eta aurretik esan behar da Bilbon, San Francisco, izan genuela ikastetxe bat, 19. mendiaren bukaeran sortutako ikastetxea zen. Baino gero etorri zen 1970an Bilar Palaziren hezkuntza legea eta horren arabera ezin genuen jarraitu Bilbon. Eta orduko nagusie pentsatu zuten ba, nundi nora eraman gure ikastetxea. Eta azkenean kokatu zen hemen Azkartzan. Azkartza izen hori da hemenko baserria Azkartza izen horrek dauzkolako. Eta Claret, ba, gure kongresko sortzailea Claret aita delako. Kontuan hartu behar da, lehen ikasturtean, 1975-1976,
1891 ikasle izan zituela. Eta hauetatik 1050 erderaz, eta 41 euskeraz. 27 ikasgela ardur erderazkoak, eta bakarra euskerazkoa. Irakasle gehienak, jakina, Bilbotik etorritakoak, gure ikastetxetik, eta hala ere, ba, ia gehiengoa erdelduna zen. Orain esan behar du baita ere, ba, lehen urtean guraso batzuk hemen euskera mailara ekarri zituztenak izugarrizko meritua izan zutela zatio. Ba, ezekien nola aterako zen. Erderazko taldetan bagen duen esperientzia eta hainbat urtetan, baina euskeraz ez, eta hala ere gugan jarri zuten konfiantza, ba, ezin izango dugu inoiz eskertu. Hori bai. Eta, bueno, datuak datu, aurten ikasturte honetan, 2.379 ikasle dira. Eta hauetatik, 2.035 D ereduan. 74 ikasle A ereduan. 90 ikasgela euskerazkoak eta 3 erderazkoak. Gaur egun irakaslegoa euskalduna da. Eta hemen askartzan orain ikasleak 2 urtekin hasten dira eta aldute bukatu ba 18 urterekin. Zuzendaritzak beti besteak beste garrantzi eman dio pastoraltza sailari. Honek bere talde eta irakaslegoarekin batera bultzatu ditu hainbat ekintza eta proiektuak. Adibidez, evangelioan agertzen diren balioak lantzea. Bake ekitaldiak. Ja, 1985 hemen hasi zen lan handi bat egiten bakien alde. Urtero 3 kanpaina txiruen alde. Egun hauetan merkatu txikia egiten ari gara. Ikasleentzat urtean zehar egonaldiak Dimako baserrian. Udako kanpamenduak baitere, Belabartzen, Izaban, nagusientzat, Diman, Torre Padren, Burgosen, Agurainen eta Askartzan bertan. Esate baterako, iazko uda, 600 ikasle egon ziren leku guzti horietan. Beste ekintza bat oso garrantzitsua azken 10 urte hauetan, otoiztegia. Umei erakutsi talde txikietan zer dan Biblian eta nori izan zen Jesus. Eta erakutsi nahi badute nola otoiz egin behar duen. Kurkudi baita ere hasialdiko eskola karetarra aspalditik eta hainbat begirale prestatzen ditu 2 edo 3 kursotan. Hortarako gutxienez ikasleak 16 urte izan behar dituzte. Berrikuntza eta kalitatea aurrera doaz gure ikastetxean. Hurbileko hezkuntza eta personalizatua. Ingelesa eta ingelesez irakasteari gero eta garrantzia handiagoa ematen zaio. Baita ere polikiroldegia daukagunez eta baita ere ba, piztina on bat eskolaz kanpoko ekintzak eta kirolak gure ikastetxarentzat garrantzitsua da guzti hori sustatzea. Adibidez, euskal dantza, musika, klubak, xakea, atletismoa, saskibaloia, eskubaloia, futbola, gimnastika erritmikoa, judoa, ieriketa, waterpoloa baditu. Eskerrik asko eta orain importanteena zure hezkuntza ikuspuntua. Beraren irakaskuntza eta zuzendaritza esperientzia nola laburbilduko lituzkeen zenbait hezkuntza proposamen hasieran familientzat. Zer gomendatuko liekeen? Begira, Mikel, kontuan harturik nire agina erretirua hartua nago eta ikusirik zein aldakorra direnez denbora hauek iruditzen zain nire iritsiak gai honi buruz nahiko azalezkoak izango direla. Baina ez, zuk eskatuta, ba, ausartuko naiz nire iritsiak ematen.
zer esan ikasleen gurasoei. Lehenengoz batez ere koherentzia esaten eta bizitzen duten erakin. Baita ere, saiatu behar dira adostatzen etxeko arauak seme alabekin, baina gurasoak dira beti erantzule nagusiak. Adirazi behar die benetako maitasuna askotan lotuta dagoela aleginarekin, esfuerzoarekin. Nekeri gabe ezin da ezi eta heldu biharko personalitatea. Eta azkenez, gaur egun badagoela baitere arriskua permisibitatean ezitzea. Eta irakasleentzat ze rekomendazioak? Oso no. Ikaslearekiko irakaslea baino maisua izan behar dela uste dut. Antes maestro que profesor. Irakasleak ezin du bere lana mugatu irakasteari, baiezko balioen eziketari baizik. Bokazio dun izan behar du. Ez dela nahiko profesional hon bat izatea, maisu hon bat izateko. Irakasleak harrera ona izan behar du ikasleekin. Baita ere esfuerzo eta disziplina eskatu behar die ikaslei. Denbora izan behar du harreman personalak edukitzeko. Eta horretarako nire ustez tutoritza lana oso garrantzitsua da. Irakaskuntza pribatuan ikastetxeko irarioa gutxi.